Mikel Uribe Etxebarria, oñatiarra, 1989 izan jaisua. Dakon ogibidia ez da ohikoena bere adinerako. Are gutxiago zan, hasi zaneko adinean 22 urterekin. Afizioak bai, afizioak normalagoak ditu. Bai, ni kirolzalia beti txikitetik izan naiz. Bai, lehenengo futbolian eta oin arte saskibaloian ibili naiz. Eta gero jaen benian saskibaloia, galanatik eta olako zuntu batik, oin mendixan hola geixo nabil. Nire era pikin bat. Geixen guztain zetena da, bagarri fan da bagarrik ibili eta pikin bat despejao. Bai, korrika edo pasiuan txakurrakin bebaitea, o pertxikutan, o mendira bastante baten ez. Hemen Aloña inguruan asko biltzen naiz, urbisaldia be guztatzen txat. Hor biltzen naiz, batez be guraldi honak inda, eta arranoa itz ingurua, ne etxetik gora, hor guztatzen txat egintia. Naiz hola karrerako entrena egiten da, Aloñako igoera inot 3 alditan eta Arrasateko mendi lasterketa udalatzekoa behin, horrei bagarrik inot. Naiz entrena egiten karrera egiteko edo ondo bilo karreratan, neetako entrena egiten. Denbora pasa eta tranquili bil. Bere ogibidiagatik Mikeli ondo datorkizun kirola da mendixan korrika egitea. Bai, hemen azkenean nik libre dakoten momentu horreitan, orduan txetorten naiz. Ekipoko talde baten olako grupo baten edo sartzen basa beti derrigortuta zauz ordu hontan fatia o gero partidua jolasteko asteburuka eran da derrigortuta zauz da. Bakarkako kirolak alde horiako ona. Pikin bat zeu libraiten zeanian aldozula entrenau eta zeu bakarrik ibili. Faltan bota, batutan bai. Batutan jente girua eta hori faltan boten dut. Taldekani guztoa sentitzen nintzen, azkenian ambiente ona geukan ekipuan, bata beste lagundu, broma batzukin, da desberdina da. Hau banakako kirola da zeu zebeaz korrika eta buruei buelta asko betezatzu diferentia. Ni lehen txikitatik futbolian ibili izan naiz, baina gero juveniletan edola, neukan nian 18 bat urte hola, hasi nintzen saskibaloian jolasten. Zubi oso ona esku hori! Pase bat! Gustavo egiten txaten, olakoan ibiltzen nintzen kalian laguna egin tirua bota eta olako batekin ginen berba, eta sanuztan gura ban etorteko asteko entrenaien da, holaxo. Beste gauza probaitzeatik. 3 bat urte pasaudia Mikelek saskibaloia itxie benetik. Beakin batera ibilitiako jokalari gutxi batzuk baino ez geaketan taldian. Han inguruan jarraiketan dau Gorka Judezek honek bai. Gaur egun nesken entrenadore, bere garaixan Mikelena izandakua. Bea eta bere kuadrilako beste bat, futbolien aspertu ero etxe uzela oso guztu eta galdetu zuen aukere duen. Eta gu baietz, baina eura jolaste dut uzela laun artean. Baina, esango zen, tranquil, zuk etorri, animau, probau eta zan jolasten da, aprobetxauaz bere abiadura eta doai fizikuek baukan. Txikina izan erren abixaria, txispia, orduan, olako jugadore askoik ez geukanez, ondo etorri segun, bai, bea eta beakin etorri zena baino, batez bezala Mikeli buruz gabitzen, Mikel. Alturaz txikina, kanpoaldian ibili behar bazen moan jolasten eben, altu egin eben asko jolasten. Eta urteten zan, Inigo Zabaletan ordezko, azkenen Inigo zan antolatzaile titularra, eta bere urteten zan, eta betik eukan lana, ritmua pila bat bizitu, atzien gehitxu hau ez dutu, hainkain, da... Eta horixe titular, hola, ez du galdu! Jokalari moan eukien lehenengo urtetik, azkenean lanan kontuetek itxi bene arte, progresio handi zeukien. Ez bakarrik teknikoki asko, hasieran eskerreko esku etzeben apenas ebalten, lan hain behar izan geben, nik insistu ikenean, Mikel eskerrakin, bi eskuak erabili eskeo zanburra guala bestela, esku bakarrekin defendu ingo zaue.
baina batez be ikasioen izan zen irakurketa asunto hori. Be azkenean antolatzailea zen, orduan jakin behar zeinendako nun eusen bentajak, behan dago beti ez jolasten, topau behar hori, eta azkenean lortu geben, danon artien, bere esfortzuekin, entrenatzaileok, behakin ibili ginen entrenatzaileokin, behakin jako esfortzuekin, jokalari oso interesanti izatea. Azkenean, behak jare benean, lehenengo maila nazionalian ebara igo gineneko taldekua zen. Eta gero, kantxatik kanpora oso mutila laia zen. Beti guen borromatako gertu, bestu oso ondo landuen. Bai, generalian ondo eruaten ginen danok. Ez nintzen horrela geixen jolastenetakoa, baina danak ginen ondo eta oso ambiente hona duen, da gero partiduak bukatuta trago batzuk hartzea eta hola baten ginen danok eta ambiente hona. Gustora ebilen Mikel saskibaloian, baina gaizki biltzen zan kirola eta lana uztarketako. Hori izan zan izteko arrazoia. Aiaiten zen ostiral gabaketa eta gabe zikenen lana eta gero lo gutxi partidutako, gero goizian be lanian da gero arratzaldian deskantzo faltia. Kanpoa igual zapatu arratzalde baten Donostira eta luze egin zaten. Eta partidun batzuk gero ezin jolastu baitea eta... Zailtasunak okan. Mutilak asko sakribika izan eta onarketan do nik gu pilimat ez da zela, ez da egoizti izakinen ozer, erdipi hartu geben bukaera arte eustia, baina beak, klaro, azte burutan lan eginen, orduan baikotzetako entrenamentu galdu jenen, eta zapatura lege esan, hoxe lan hain jagero, kantzauta, eta gure exigentzia esan, beste bat egin gotzan moan. Eta, klaro, gu behiraketan gotzan, taldien honen nahi, Mikel, ez dutu behar dozu, eta saiatu gero ingo zulo, ez dakiz zer, baina gero hotzien pentsauta nik onarretan dut, sakrifizio ondixia zela, gazti izan da dan moan, zemat, 22-23 urte eukan mutilak eta orduan eta esatia, oin, igual, heldua eta beak esangoen, aziratik ezin eiz komprometiu. Eta behak gure, eta kompromiso irakusten, zehaztien zer raztelen da, eguaztenetako entrenamentu etorten zen, puntual, seixo, eta ez da unien entrenaien be, behak bekontutik kirol lehiken neben, da harle hortatik ez daku peke jaik. Ni guztan ebilen, bai, baina lehenengo lana da, eta ofizio konpaginaiteko ez da ofizio zaila, honekin konpaginaiteko. Iraian 29 ebaikotza, Gaba, Mikel lanian dabil. Bixen bitartian jendiak kalian, lasai zerbait hartzen, kontzertuetan. San Miguelak dia, tartian kuadrillako Xabi eta Ander, alkarrekin parranda bat edo beste egin jakuak. Asko eso? Bueno, dano moan ikuste, gaina ongutxio, zaharketan gabizta. Baina bai, bueno, aparte, hoxe. Bueno, bai, jorgan asko ibilitzakoak, asko desente ibilitzakoak, eta izan dagoa, gehixen batea, eta lanatik igual gutxitxu ibiltzen gadanok, baina bai, askotan. Askotan lehentxuak fan behar esaten dago etxea, domekan lanea fan beharako, baina seguramente isa asteburura urtengo, baina beha apurtxoa lehenak baten da etxea. Jorga gutxitxu itxitxu, lehen baina alata egun importantetan ez da ufaia egiten sekula. Lagunekin beste zenbait plan egiteko bez zailtasunak izaten ditu Mikelek. Beak asteburu inguruan egiten dugu lana, ostegunetik domeka, eta gu adibidez gara Baskoniako sozioak, eta horta beha ezin izan da isa inoz etorri, izatea partiduak izaten dira ostegunetik domeka, eta normalen lanien dagoenez, noizia mehin etorri izan da, libre dakonean, baina... Eta ze esaten daue lagunek Mikelen izakeriari buruz? Mikel da oso mutiko alegria, lagun pila dako, bezeruak lanean oso atentua, batez be Andrak eta baten dian merkaura, nik uste eta euran hilo bandako
ejemplo mogan dagoela Mikel. Madrian asuntuan ez beste asko, baina bueno. Baina bai, oso tipo jatorra da. Egia badia urte batzuk San Eskola hortan hasi zala lanian, hasieran sorprendu inoskun, baina uste dut beha posi dagoela hartuen desizioekin, nahiko ondo, bitxuria bintzet ondo doia negozioa, eta ez dut uste arrependitzen da. Ez, ni be bastante guztiak ikusten dut egizia esan. Esan dau, lana puska sakrifikautxua dela, ordu asko sartzetulako eta dena, baina bai, lanatik oso guztua dut. Beti xirika bete zau, asteburuan bakarrikitan lan ofiziala, eak esaten dugu egunero dagoela zehose egiteko, baina nik uste dut ezauketan dauen danak lehenengo hitzala gaur be jai, asarratu jenda, baina, bueno, asarratu bez, baina Pikau jenda. Bai, ofizio honek gauza txar hori dago. Guk astebukaeretan egiten du bisa eta gaina jaizetan. Bixar herri eguna eta hemen egon bihar, lan pitima ditzen. Lagunago beste dozeinan dabitzen bilartien, guri hementu gehien txako betia. Egiten du lana 3 egunetan, da dia 3 egun danak gogorrak edo oso segiduak, eta gero beste 4 egun nola, lasai xau nire era gehiago ibiltzen ez. Eta alde ona hori, nire era ibiltzen ez gehitxu hau, beti dago hemen zeo zerretxeko, baina alde txarrena hori, astebukaerak eta ondio gaztia naiz, eta gabe ezin bidala lan segidua da, askotan gabe ezin, da gero goizian saldu, eta pitin bat hori, deskantza ustezula ondo egiten, goizian guardi alde sartzen zara guera, eta ingo zulo, baina ez duzu deskantza jen igual, ni bentzetez. Batzutan guztago txaten, astebukaera gehiago jai eukitio beste planen matikia, baina ohituta nau eta ez ondo nau moan, eta ez dago tolako inbidixaik horrena. Eta zela ia da Mikel okin izatera? Nik informatikako goi mailako modulu egin neben, eta 22 urte egin hola bukatuko neben. Eta holako egun baten, hemen berriketan familixia egin eta, pikin bat esan geben hemen hau txabola bat duela hemen bat, zehose itxeko alzala egin txabolia egin zehose, eta pentsau geben panadixa montaitia. On gauz epoka baten lanabe zaila dela fabrikatan da, hartzeia, ez dagoela gauzia samur, eta pentsau geben gure aldetik jarrik, aber ze urtetan den. Hau da argazki bat, oain 61 urteko gutxi gora bera 3 urte. Gure bazarrexin itxe zen Garixe, hemen dago Garixe baiken. Hau da bigarren amandrie, ama, aita, tia eta danok Gari baiken. Ni nahi mutiko hau, hemen dana txekitzen, ez da 3 bat urte dukun eben. Hablo Garixe, emetik, ona. Emetik hau bat esan, garbitzen, da, itzetzen eben, arrazekine, ona Garixe. Gero jehen, bazarriko gize. Gaztien egun baten labezue, hostilatan, labezu egin jazta guztiko gize, beti. Beti, astero. Etxeako edo? Etxeako. Argazkia da gure bazarriko labie. Handa berroma gize, da hori da mandri hor dagoena, da hor txik izan, bazarriko gize, hor txe labe horta izan. Ia jarrintzan ikie, Garixe garin gebenien. Osea, mila behatzen behiruta marrien hola jaringo zen, hogize egin. Aunque gero anaiek, lagota bostetiz, lagota zazpire hola, hogize berriz behiten eben, bazarrezen. Da, gero fabrikan hasi zen, da, hola. Da, gero eragai eben, hemen hogize egitea. Da, motikoi semi ondo pentsa dagoen, da, danon hartien egiten dugu. Baina,
mutiko beha animatzen geixena. Zemi Mikel beha animatzen geixena. Beha da, kanadero eguduga, ayudantiek. Ez da, gehi, bertigoa ez. Zikin bate familixan danon artean baita eruan du hau, eta edozein gauza aita lagundu ozto familia gamako hori, eta tranquil. Oilen beste gauzat izango zen, dana eskuzin biharra zen, ez? Bai, Onja, makina egin jasko zapura. Kriston kilobilea, dana esku egin jigo, zaila. ziratiko lazta, ja munduanako lehenko. Bai, ja, bai. Lehenko baserreko, lehenko horrein, hainbeste kilo etzan egiten dana, igual eskuziko, baina ja beste kilo dago eta hola. Eta zenba enpoan eten da, masi hola? Ez, 10 minutu. 10 minutu nintzen da. Baina hartuko jatekin bat gorputza da, eta gero ura geixo gura, bueno, ziru baldin bau, geixo gortata. Oine, hau da egin da, lehen garaiak bat, hau da pau. Eskantzaien jareo, Zenba denpora, Mikel? hau oine, maso gara sordo eta erderi ordu horre. Bai, Gure prozesua bastante luzia, lehengo era hola pikin bat egin du, eta bastante luzetxua egin da. Deskantzaien dabilenean beste masada bat egin gabitz. Bai, o aurreko alda izan edo urrengoko masadia ja preparaien. Masi geldi egunean ez da esan gura gu geldi gauzenik. izan da, gramo gora, gramo bera, 5 gramo... Bai, maso gara. Ja, gutxi du ez, bentzat ez eose baldin bat gitzu, Ja. onbarrak. Hola sartu, armaixoa eta hor ondiok, beste denbora bat, Zei, biltzen zai, normalin ja neurri xarka batzu eta ondo biltzen zai? Zapatu normaletan da, bai. guri okerana puentiak eta horlako gauzak. Ja. Hori de txarra. Ja. Jakin ez ez, zein kongentzia... Egun pasa fan, egun guraldi xa ikusten duzu eta igual eguraldi hona eta jentzia fan iten da, mendira, hori de txarra. Astian zihar, etxeko gauzako neu egiten ez. Aita dabil lanian eskabadoriakin, anaia dabil lanian bebaita. Eta gero, astebuka ere egiten danean, orduan ostiraletik zapatura adibidez, anaia lagunketan dago, eskua botaten dago. Zuzela ikatzen duzu, kanpuen belana eta gaur benbe etxien laundun bihar. Azte horren aitamen arrazaten ebilen naiz. Azte bukaretan laundun bihar. Normalian ostial gaba gara egin dut, Bai. Ostegun gaba apur bat eta ostial gaba. Normalian. Toka egiten da ez? Bai, ini bihar, okela. Bestela etxetik Beha, azte danean fabrikan egon da, azte bukaria hilau eta hemen eskua botatea, ez da samurra ez. Are laguna kalian dabitzen moguan eta beha gero hemen egon biharra, baina, bueno, asko lagunketan dago, beha ondo eta... Zenba modutako bisek egin duzu, Mikel? Jendo handixak, zerreko handixak, gero zehozo txikinoa eta luzia iguala dira. Eta gero jendo pila, bi baita handixa eta txikina. Eta gero integrala baita egin du. Gazterentiak eta sante geroetan dugu. Integrala? Eta gero bakoitzak bere labien da, bere denporiakoa eta ez? Platei... Txikinenako pintxo txikina dianak eta baiak lehena eta. Ostegun gabian arratzaldian hasten gara eguardexean labia pizten, bere denpori egura dau bere temperatura jaitzeko, zatik 4 egun edo eserrin bai dagoenien ja baja egiten da temperaturia. Orduan, igoteko egurra bota enbida eta eguarditik gabe arte egurra botaten, bere temperatura hori lortzeko. Eta gero ja hasten gara gabe aldera masak iten, eta gero ja hortik segidan okitxakin eta saldu. Merkagoan jente asko mogen da, baina gehiagoan dira edadeko jentia.
Gaztia hasi da faten, baina, bueno, gehixen bat edadeko jentia. Eta klientiak gehixen bat horreik, edadekoak eta fijoak. Ara ja faten dira itxuri hartu beha zapaturo fatia, o frutia erostea o beste hori, eta gero gixabe baita. Fijoak, bai, ona torten dianak zapatutan, hemen inguruan bizi dianak edo, eta zapatu goizian, kalian bizian jentia, ara argitan da. Oto, holaxe, 3:20. Egunon! Hiru onbixak! Bai, beti urtero etorri izanga ona eta aurten bebaitea. Aber, eguraldi xapitxin bat jaso egin dauen hori, eguraldi tristia gaurkoan. Lagunak ondo egon nintzen hemen tragotxo batzu da talu hartzen da, hola, baina, bueno, bai, arratzaldian, egiten du, baskaldu egiten du guerrilakuak eta baskaixa eta gero, bueltatxoak galetik. Iepa! Bai, ni guztua, jentiak egin berroa eta bestia eta hola, eta hartu eman hori ni guztua gotu nahiz hemen, jentiak egin berriketan da saltzen da ambientian, guztua. Iepa, egunon? Bai, euro bat. Bo, mentxen? Bai. Gaur, mentxe, egun dana galian gaur? Bai, zeu. Bueno, nire bai. Gaur tokatzen da. Hoi da. Bai, eskerri esko. Hala, hor, iepa, egunon. Holako bat? Euro bat. Normaldian lehen orduan etxeak goiten dago konprak eta gero ja, trankin dana etorten dira ikustea eta eben ibiltzea. Bat 3:20. Zer egina badako eta lanian itxiko dugu Mikel. Okin gaztia eta okina. Bale, eskerri asko zuei. Bale. Eskutanka, ari pare, trikitixa, gure dantza jabe, oiek gabe, inundik inoare.